Kaixo eta ongi etorri jakindunera, gaur ekuazio linearen adierazpen grafikoa ikasiko dugu. Ekuazio linearen adierazpen grafikoa egiteko egin behar duguna da, ematen digute ekuazio bat, beraz. Egin behar duguna da, x eren balioak guk eman, eta bertan balio horiek ekuazioan sartu, eta i desberdinak aterako ditugu, hau da. Hau egiteko egin behar duguna da, x-ari hainbat balio eman, guk nahi ditugunak, adibidez, hasiko gara, -6, -lau, -bi, 0, bi, lau, eta 6, adibidez. Eta, x balio bakoitzarekin, ekuazioan sartuko dugu, eta i balio desberdinak aterako ditugu. Beraz, hau lortzeko, hobetrena da, i hemendik bakandu. Horrela, hobeto ikusiko dugulako, beraz. I bakantzeko egingo duguna da, hau bestaldera pasatu, horrela, i positibo gelditzeko, beraz. X, eta hau bestaldera, beraz, i x ken bi, zati bi, iaren bia, izango da, i. Beraz, guk, iren balioak ateratzeko egin behar dugu ekuazio hau, x ken bi, zati bi. Beraz, guk, balio hauek, x-aren balioak guk nahi ditugunak, banak sartuko ditugu ekuazio honetan, eta horrela, iren balioa aterako dugu, beraz. Hasiko gara, ken 6. Beraz, -6 hartzen badugu hemen, izango ditzateke -6 ken bi, da -8, zati bi, -lau. Beraz, kasu honetan, i izango da -lau. Orain, -lau ken bi, izango ditzateke -6, zati bi, -3, beste iren balio bat atera dugu. Orain, x da -bi, beraz. -bi ken bi, da -lau, zati bi, -bi. Eta orain, 0 ken bi, -bi, zati bi, da -bat. Beraz, orain ja, bi ken bi da 0, zati bi, 0. Lau ken bi, bi, zati bi, bat. Lau ken bi, bi, zati bi, bat. Eta 6 ken bi, lau, zati bi, iru. Barkatu, bi. Osa, 6 ken bi, zati bi, bi. Eta orain ja daukagu balio guztiak, beraz, balio hauek grafikoan kokatu alditugu. Beraz, azkenean guk egin behar duguna da, x-eren balioak gu suposatu, jarri x balio guk nahi dugunak, eta x hauek sartuko ditugu ekuazionetan i despejatuta. Horrela, i zuzenean aterako dugu, eta ateratzen duguna ekuazionetatik kasu honetan, izango da, iren balio bakoitza. Beraz, orain ja, grafiko honetan kokatu izango dugu, beraz. Ardatzau x da, eta ardatzau i da. Beraz, orain, puntu bakoitza jarri aldezakegu grafikoan, beraz. Ziko gara lehenengotik, -6, -lau. Beraz, x-ean dago -6 puntuan, beraz, x-a hau denez, -6 jarriko dugu. Hau da positibo eta hau da negatibo x-ean. Beraz, -6, -bat, -bi, -hiru, -lau, -bot eta -6 hemen gaude, puntu honetan. Eta puntu honetan, i da -lau, beraz. I hau da, eta positibo da goian, eta negatibo behan, beraz. -lau jarri behar dugu, -bat, -bi, -hiru, eta -lau. Beraz, hemen gaude. Beraz, puntu hau eta hau elkartuko dugu, horrela. Gutxi gora bera. Eta beraz, lehenengo puntua, -6, -lau puntua hemen egongo da. Orain beste puntua. X -lau eta i -hiru. Beraz, x -lau da -bat, -bi, -hiru eta -lau hemen. Eta i -hiru. -bat, -bi eta -hiru. Beraz, hemen. Orain, bi puntu hauek ekartuko ditugu, horretik aurrean egin dugun bezala. Eta beste puntua hemen egongo litzateke. Orain, beste puntua -bi, -bi. Beraz, x da x -bi, beraz, -bat, -bi, hemen gaude. Eta i da -bi ere, beraz, -bat eta -bi, hemen. Beraz, biak elkartuko ditugu berriz. Eta hemen egongo litzateke hirugarren puntu hau. Orain, laugarren puntua, 0 eta -bat. X0 da hemen. Eta i-1 da
hemen minus bat. Beraz, lehenengo puntua, 0 puntuan eta minus bat puntuan, hemen egongo litzateke. Beraz, orain, urrengoa, bi eta 0. Beraz, x berdin bi da, bat, bi, beraz, hemen, dago puntua. Eta i 0. Beraz, i 0 da hemen. Beraz, kasu honetan, izango izateke hemen, puntua. Vale. I ez delako mugitzen, i egongo litzateke dagoen tokian hemen. Beraz, bosa kasuetan bakarrik daukagu x da bi, i da 0, beraz, x bi da puntu honetan. Hobet marraztuko dut, horrela. Urrengoa, lau eta bat, beraz, x berdin lau da bat, bi, hiru eta lau, hemen. Eta i berdin bat, beraz, i bat da hemen. Beraz, biak elkartuko ditugu, x eta i. Eta urrengo puntua hemen egongo litzateke. Eta azken puntua, 6 eta bi, x berdin 6, beraz, bat, bi, hiru, lau, bost eta 6, hemen. Eta i berdin bi, beraz, bat eta bi, hemen gaude. Beraz, puntuak elkartuko ditugu berriz. Eta azken puntua hemen egongo litzateke. Beraz, orain ja, azkenengo gauza da, puntu guztiak elkartzea. Beraz, hauek elkartzen baditugu, bueno, guk egiten badugu, markatu izan izateke horrela, ez du puntu hau delako, egiten badugu horri kuadrikulatu batean, emango digu linea hobeago bat, baina, bueno, hemen gauden ez egiten, gutxi gora bera da. Puntu guztiak egitea, banaka, x-ren zenbakia eta i-ren zenbakia elkartzea, eta behin puntu guztiak jarrita ja, elkartuko ditugu guztiak zuzen lineal bat eginez. Eta beraz, hau izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarratu jakindun.